Aikako artezkaritzako aize otainok ekarri digu, baina esango nuke hor dauden hainbat elementu sektorean partekatuak ere badirela. Hoxe, osak eskerrik asko aize. Bueno, egunon guztioi, eskerrik asko Idur eta Kontseiluko kidei espazio hau eskaintzeagatik. Aleginduko gera ba, sektorearen ekarpena edo egiten, bai, ez darik eta reixa izan, baina bueno, alegina egingo dugu, bai. Azteko gure ikuspuntutik edo guk ikusten dugun errealitateaz jabetzeko, bai, hainbat datu ekarri ditugu ona. Batetik, ABEK, SIADEKoren bidez egin zuen, euskaltegian ez matrikulatzeko arrazoiak zein ziren ezagutzeko inkesta bat, bai. Horretaz gain ere, AEKaren matrikulada datu batzuk ekarri ditut, bai, pasaden ikasturtekoak, eta euskaltegietako matrikulen berakadaren beste azterketa bateko ba, datu esanguratsu batzuk ere, ABEK egin zuen hori ere LKS-eren bidez. Ba, bueno, horiek ekarri nahi ditut hasiera batean, bai, kokapen hori egiteko eta testu ingurua ba, hobeto ezagutzeko edo. Lehenengo ikerketa horri dagokionez, ez, ma, euskaltegian ez matrikulatzeko arrazoiak ezagutzeko, bai, inkesta bat egin zuen ABEK. Bueno, bi inkesta izan ziren, bata ez, euskera ez ekiten, biztanlei egin ziren, 5.000 biztanletik gorako EAEko, hogeita bost eta hirurogeita bost urte bitarteko biztanlei, eta bestea euskaltegia ikasprozesua utzi zuten ba biztanlei egin zitzaien, bai. Lehenengo multzoan zentratuko naiz bereziki, bai, ikusteko ez, euskaltegian matrikulatzeko arrazoiak, ez matrikulatzeko arrazoiak barkatu, zein diren, eta oso datu kezkagarria edo esanguratsua jarri nahi dut lehenik eta behin mai gainean, 10-etik ia lauk ez du euskera ikasteko bat ere interesik. Bai, orduan abia puntua da, ba, ia erdiak ez duela inolako interesik pausu hori emateko. Horretaz gain, interesa inkesta hori egin zutenen artean eta interesa adierazi zutenen artean, bai, Espainiako estatutik kanpo jaiotakoen artean 20%ek adierazi zuen, bai, baduela interesa, eta Espainiako estatuan jaiotakoen artean 11%ek adierazi zuen ba pauso hori edo emango lukeela. Eta hor batzuek, bueno, interesa adierazi zuten, ez? Interesa bazutela eta beste batzuek interes handia izateaz gain, bai, ba probabilitatea ere ikusten zutela badatozen urteetan edo pausu hori emateko. Eta Espainiako estatutik kanpo jaiotakoak aintzat hartuta, ba ia erdiek, bai, adierazi zuten interes oso handia zeukatela. Eta hoien multzo hori kontuan hartuta 142 adierazi zuen ba, probabilitatea altua zela, bai. Eta datu hauek ikusita zentratuko naiz orain euskaltegian ez matrikulatzeko arrazoien artean, bai. Arrazoietan eta hor ikusiko dugu batetik beharra, ez? Bueno, aipatu da egun hauetan zehar, eta bueno, deno dakigu, ez, askok, zoritxarrez, ba, Euskal Herrian ez dutela euskara ikasteko beharri sentitzen, eta euskara ez dago haien lehentasunen artean. Horretaz gain, beste arrazoietako bat izan zen, uztargarritasuna, bai, ba, lanarekin uztartzeko arazoak, edo familia betekizunekin ba, uztartzeko zailtasunak. Eta hirugarren arrazoietako bat izan zen aukera, bai, gehiago euskaltegietako eskaintzari lotuak. Eta ba, bereziki horra aipatu zen prezioaren kontua, bueno, gero sartuko naiz doakotasunean eta bai, horretan, baina bueno, prezioa izan zen ez matrikulatzeko arrazoietako bat, ordutegiak ere baditugu, bai, bueno, ba hoi, noiek izan ziren bereziki ba, arrazoi nagusiak, bai. Eta arrazoi hauetaz gain,
nona beste datu esanguratsu bat ekarri nahi izan dut, Espainiako estatutik kanpo jaiotako gehienek, 185,6%, informazio gabezia izugarria du euskara ikastarekiko, bai, ez daki, ez daukera dituen, ez eskaintza dagoen, eta esaten zuten ez daukate, informazio gutxi zeukatela edo bat ere ez. Bai, 10-8, Espainiako estatutik kanpo jaiotakoen artean, bai. Eta hoien artean askok, bai, 169 edo, bestalde, aipatu zuen, euskaltegira matrikulatzeko pausoa emango balu, bai, bai, interesa handiena izango lukeela oinarrizko maila bat edo eskuratzeko ikastaro batean, bai, izena emateko. Oain sartuko naiz AEKaren pasaden ikasturteko datu batzuetan, bale? Ego Euskal Herriari dagokionez, bai, pasaden ikasturtean, ba, 12,500 bat ikasle izan genituen, eta ikasle hoien artean, bai, Espainiako estatuan jaioak 12,29%, eta estatutik kanpo jaiotakoak 10,86%, bai, hauek hartzen dut ere pixkatzuek ezagutzeko, bai, euskaltegiotan daukagun errealitatea. Eta hau da, Ego Euskal Herriari dagokionez. Eta Ipar Euskal Herriari dagokionez, ia 2000 ikasle izan genituen, egia da hemen, ezin izan dudala, datu zehatzik ekarri jakiteko, bai, hoietatik zenbat ziren Frantziako estatuan jaioak, eta zenbat Frantziako estatutik kanpo jaioak, baina Frantziako estatutik kanpo jaiotakoi dagokionez, aipatu diate, bertako kidek, bai, ez dagoela azken urtetan, ez dagoela igoera nabarmenik edo, bai, ez dagoela datu esanguratsurik edo aipatzeko. Hori, bai, interesgarria iruditzen zaidana da, Ipar Euskal Herriko datuei dagokienez, bai, ikasturtetik ikasturtera, gero eta ikasle gehiago matrikulatzen direla, eta pasaden ikasturtan adibidez, ba, ia 15%-eko igoera izan genuen, bai. Eta, AEKaren datu hauek eman da, bai, beste datu bat eman nahi dut, zen argazki honetatik kanpo, zoritxarrez, bai, geratzen dira paperigabeko pertsona asko. Badakizue, zoritxarrez, bai, beste 11 eskubide ukatzen zaizkien bezala, ba, bueno, gure ikuspuntutik begira, bai, ez dutela pertsona hauek euskara doan ikasteko eskubiderik, edo euskara ikasteko, bai, eskubide hori ez zaila aitortzen, eta, bueno, ba, horiek ere ez genituen kanpoan utzi nahi, eta iruditu zaigu, ba, garrantzitsua, bai, hemen, aipu hori egitea. Eta, gero, ABEK ere egin zuen 2023an, bueno, euskaltegi batzuetako matrikularen ondorioz, bai, azterketa bat jakiteko bazein diren matrikula jetxi, zein izan ziren momentu horretan, ba, matrikula jetxiera horren aldagaiak. Eta aldagai hoien artean, bai, batzuk daude, faktore batzuk daude kanpokoak, bai, gure lan esparrutik kanpo edo guk eragin ezin ditu, gure esku ez dauden, kanpoko faktore batzuk daude, eta gero beste batzuk, ba, gure lan esparruari dagozkiona, bai. Euskaltegien zereginetatik kanpo, bai, gelditzen dira, ba, adibidez, erabilerari dagozkion faktoreak, bai, lehen aipatu dut, euskara ez da beharrezkotzat jotzen, ezertarako behar ez duela aipatzen da, eta gero askok ikasita ere, ba, behartuta denean edo, bai, zen asko kala sentitzen dute, ez, euskaltegi euskara behartuta ikasi behar dutela, ikasten dute, eta gainera gero, naiz eta ikasi, ez erabiltzeko autua egiten dute, bai. Horretaz gain ere, espazioi dagokienez, ba, ateratzen kanpo faktore bat izan zen, ez dagoela euskara eroso erabilial izateko, edo euskara erabilial izateko espazio hori, bai, euskaltegietatik kanpo, bai, euskaltegietan ikasten dute, euskaltegietatik ateratzen direnean, askok eta asko, bai, arazoa dute, beraien testuingurua kontuan hartuta, ba, ikasten duten hori praktikan jartzeko. Eta horrek ere, gainera eragiten du, ba,
sentipen ba ez dela beharrezkoa, bai ikusten dute, orduan ba bueno, ba beste arrazoietako bada, ez? Adibidez ikas prozesua eteteko edo bai aurrera ez egiteko. Eta atxikimenduaren kontua ere ikerketa horretan, azterketa horretan aipatu zen, bai, oro har euskararekiko atxikimendua eskasa dela. Bai, hori da aterazenetako, bai, beste aldagai bat. Eta euskaltegion lan esparruaren barne dauden aldagai ez dagokienez bereziki hemen kokatzen da gure eskaintza, ez? Eta gure eskaintza nola egin erakargarriago eta ze aldagaik eragiten duten, bai, euskaltegian ez matrikulatzeko edo eta hor adibidez ez barkatu. Euskaltegian ez matrikulatzeko ez ze hobetu behar dugun, bai? Euskaltegira jendea hurbiltzeko. Eta adibidez daude metodologiari lotutako aldagaiak, ez? Eta hor azterketa horretan garrantzia eman zitzaion kolektiboak identifikatzeari, ez? Eta kolektibo hoien ezaugarriak ezagutzeari, ba gure eskaintza, bai, horretara egokitzeko, kolaborazio bideak ere lantzea beharrezkoa degula, ez? Azken finean, herriko eragileekin, taldeekin, bai, ba kolaborazio bidea landu behar ditugula erakargarriagoa izan dadin guztia. Horretaz gain ere euskara ikasteko autua egin dezaten argumentarioak ere lantzea, bai, komeni zaigula edo landu behar ditugu da edo lantzen ditugu, baina bueno, hori egin behar degula. Horretaz gain ere trinkotasuna, bai, gaur egun jendea gerturatzen denean euskaltegietara gero eta denbora motzagoan ikasi nahi du, bai, oztopo da, ba, orain astean bostegunetan euskaltegira euskara ikastera etortzea. Orduan nahi du astean behin, bitan, eta orduan ba, gure erronketako bada, ez, nola azkartu ikas prozesua. Bai, gaur egungo errealitatea hori da, jendeak beste lentasun batzu ditu, beste errealitate bat du, eta ba, bueno, ba, hor guk ere ba, badaukagu zer egina. Eta bueno, horretaz gain ere kurrikuluma lantzea ere aterazen. Eta gero, ebaluazioari lotutakoen artean, ba, bueno, beste erronketako bada edo gakoetako bat, ebaluatzeko modu berriak aztertzea, bai, ikasleen azken finean jarraipenerako ba, tresnak, baliabideak, ba, bestelakoak topatzea eta hoien lanketa egitea. Eta azkenik, helburuei dagokienez, hemen daukagu ere egiaztatze sistema marabillosoa edo esan daitekena, bai, beste korapilloetako bat, bai, noiz iraungituko da ziurtagiri sistema hau, ez? Ba, bueno, ze egiaztatze sistema behar dugu. Ikas prozesua eraginkorra izan dadin eta gero ikasle batek, ez, euskaltegitik ateratzen denean euskara erabili dezan. Balia, bai, ulertzen diazu, pentsatzen dut. Eta bueno, ba, helburuari lotuta ere nola egin ere, ez, euskaltegira asko hurbiltzen dira ziurtagiri bila, baina beste asko ez. Eta hor azken finean, ba, gure metodologia ere egokitu behar dugu, ez, helburu horren arabera eta bueno, beste erronketako bada eta bestelako planteamenduak egin behar ditugu, ba, ikasleen helburuei begira eta bai guztien beharrak asetu ahal izateko. Eta kokapentsu hau eginda, bai, ez ditut aztu nahi euskaltegiko langileak, gu, bai, gu gabe, ba, euskaltegirik ere ez litzatekelako existituko orduan. Gaur egun, bai, daukagun testu ingurua, bueno, plantilla egonkorra badaukagu, formatua, bai, eskarmentu duna, eta profesionala ere, bai, eta horrek ikasleak erakartzen ditu gugana. Baina, beti dago bainaren bat, bai, hainbat arazo ere baditugu. Eta nola ez, ba, arazoetako bat lan baldintzak dira, bai, arazoak ditugu gure lan jarduna osatzeko, azken finean talde asko ordu berean ateratzen dira, lan jardun egokia izateko egun osoa pasa behar dugu euskaltegian lanean, matrikulazioaren mende gaude, noski, matrikulazioaren arabera, ba, lan handiagoa izango dugu edo txikiagoa. Eta horrek ere ziurgabetasuna eragiten digu, bai, gure lana ez da nolabait esatarren egonkorra, bai. Eta horretaz gain ere beste kontu bat da ikusgarritasuna, bai, gure sektorearen ikusgarritasuna. Ez zaio
behar besteko garrantzia ematen bai guk egiten dugun lan horri eta lan baldintzek ere ditugun lan baldintzek ere eragina dute honetan eta honek eragiten du belaunaldi berrien nahiago izatea ba adibidez hezkuntzan lan egitea bai eta bueno ba hori da ba beste arazoetako bat ikusgarritasun eza horretaz gain erreleboaren kontua ere badaukagu arazoak izaten ditugu ikasturtero ba beste faktore aipatu ditudan lan baldintzengatik, ikusgarritasunagatik, irakasle berriak topatzeko, zaila izaten da topatzea eta gurean jarraitzea, eta horretaz gainera iruditzen zaigu hemen errelebo egokirako ere prestakuntza garrantzia handia duela, bai, eta euskaltegian lan egiteko ba, prestakuntzari ba, buelta bat eman behar zaiola, eta ba, beste bide batzu jorratu edo. Eta horretaz gain, sektoreko kiden zartzea ere, ba, hor daukagu, bai, gure sektoreko kide batzuk, bai, zartzen ari dira, bueno, nire bai, baina, bueno, guen diken ez kokatzen, bai, multzo horretan, eta, bueno, zartze horri dakarrena da, ez, azken finean, ez, haiek duten ezagutza hori galtzen ari da, haiek duten esperientzia hori, erreleborik ere ez badago, galtzen ari da, eta, bueno, ba, hori ere bada beste arazoetako bat. Eta orduan, hori barkatu. Kontuan hartuta, ez errealitate honen aurrean zergatik uste dugu guk estrategikoak garela, bai? Ea eri dagokionez lehen aipatu dizuet, ez du 10etik 4ak ez du interesik euskara ikasteko, 400.000 eta piko lagunez ari gera. Eta interesa bai, badute 130ek, eta 200.000 lagun euskalduntzeaz ari gera, gerturatzen badira, bai? Orduan, EAen daukagun argazkia hau da, eta ba, erronka handia da, eta uste dugu estrategikoak garela ba, egoera hau iraultzeko. Horretaz gain, Nafarroan zentratuko naiz, bai, hor daukagu zonifikazioa, ofizialtasun esa, ez, horrek eragiten duen guztia, eta adibidez, belaunaldi berrian euneko irurogeita bostek ez du inolako harremanik euskararekin jeredua gaientzen da, bai, zonifikazioaren eraginez eta aurkako hizkuntza politiken eraginez, 165ek ez du, bai, bere bizitzan euskararekin inolako harremanik, orduan, helduarora iristen direnean, elebakarrak dira jakina, eta horrela euskarak ere ez du espaziorik irabazten. Eta orduan, Nafarroan bostetik bat Euskal Herritik kanpokoa izan da, panorama horren aurrean nola hurbilduko da euskarara. Ze eskatu behar diogu horri, bai, errealitate horren aurrean. Eta gero daukagu ba, iparraldea ere. Eta hor ere ba, bueno, berriak ez dira onak. Ofizialtasunezak ez euskara gibelera ekarri du, ez da hizkuntzatzat onartua, eta hor adibidez atzo Eguzki Urteagak ez aipatu zuen, EPEk egin zuela euskara 2050-eko epemugan txostena, ez, bilakara demografikoa aztertu zuen euskararen erakunde publikoak txosten horretan, eta irudikatu ez, etorkizunean, euskaliztun kopurua zein izango den, eta horra aipatu zuen Eguzkike, bai, onenean, kopurua bera, bai, litzateke egungo kopuru bera, onenean jarrita, bai, baina biztanleria kopuru handitzeak eta joera horrek jarraitzen badu, kopurua 116tik beherakoa izango litzateke, bai, euskal hiztun kopurua 2050ean, eta helburutzat jarri du euskararen erakunde publikoak 120 izatea, ez, euskal hiztun kopurua, behar dira horretarako 40.000 iztun gehiago, ba, bueno, ba, iruditzen zaigu hor ere, ba, bueno, guk gure lekua ere ba, badaukagula. Eta errealitate horiek ikusita ez, ba, bueno, erronka eskuartan daukaguna oso handia da, jende asko dago, bertan bizi dena gaur egun, euskalduntzeko, jende gehiago etorriko da, eta hor leno aipatu dudan, ez, ondorio nagusia da, ez, askok, bertan bizi diren askok ez dutela beharrezkotzat jotzen euskera. Eta
euskararen normalizazio prozesuan, ez, guk helburutza baldin badaukagu ere ezagutzaren unibertsalizazioa lortzea, ez, eta erabilera erosorako espazioak sortzea, ba bueno, ba iruditzen zaigu hor euskaltegioi dagokigun estrategikotasuna aitortu behar zaigula, ez, eta ba baliabideak eskaini errealitate honi aurre egiteko. Eta nola gerturatuko ditugu, ez, aipatutako horiek guztiak euskerara, ez? Zer egin euskera ikasteko autu hori egin dezaten? Jakin ardura osoa ez da gure gain geratzen euskaltegion gai, bai. Hor administrazio nagusiek bereziki, bai, badute lana edo erantzunkizuna, eta haiei dagokiez beharra sozializatzea eta sustatzea, eta horretarako egin behar dira hizkuntza politika koordinatu, bateratu eta bakarrak, bai, Euskal Herri osoko ikuspegia kontuan hartuta eta Euskal Herri osoari begira. Eta horrek erdaldun elebakarrari, ez, ikusaraziko dio, ba, edo sentiarazi beharko dio, bai, euskara ikastea ba gero eta beharrezkoagoa izango dela. Eta horrek ere iruditzen zaigu gure sektorea arnaz berrituko duela eta jakina ba hizkuntza eskubideak, bai, ba bermatuko direla. Eta euskaltegiok zer egin behar dugu? Bueno, ba, euskaltegiok ez gure eskaintza egokitu beharko dugu une oro, ez? Gizartearen aldaketa hoe kontuan hartuta, ba hiztun aktiboak lortzeari begira eta horretarako herritarren behar hoietara, bai, une oro aritu behar dugu, ba gure eskaintza berraztertzen eta aukera berriak sortzen. Augustia esan da etorri berriak ez nun kokatzen ditugu guk testu inguru honetan demagunez, ba orain hemendik ba etorri berria den batek ze errealitate topatzen du hemen. Bueno, ba errealitatea oztopo du gure ikuspuntutik, ez? Azken finean hemen egun bizi diren horiek ez badute inolako interesik eta beharrik sentitzen euskara ikasteko, guk ezin diogu etorri berria den bati hori eskatu edo eskatu, ez? Baino esan nahi dut, normala da, bai, testu inguru horretan ere, hemen bizi diren gehienek hori sentitzen badute, ba haiek ere momentu jakin batean hori sentitzea. Kontua da hor informazio gabezia handia dagoela, bai, eta zaiela behar bezalako harrerarik egiten, eta egiten den kasuetan ere bagian Euskal Herrira etortzeak dakarrena edo Euskal Herriko hizkuntzaren berri, ez, testu inguru hori ez zaie azaltzen, eta euskara ikasteko aukerak zein diren ere ez, lehen aipatu dut, EAen 85%ek ez dauka batere informaziorik, bai, euskara ikastearen gainean, eta azken finean, ba bueno, errealitate hori oztopo handia da. Horretaz gain guk ere kontuan hartu behar dugu kolektibo komunitate honen, ez, aniztasuna, lehen aipatu dut euskaltegioi badagokigula, ez, kolektiboak identifikatzea, haien ezaugarriak, ez, aztertzea, kolaborazio bidea lantzea, ez, ba guk gure kide hoiek, ez, euskarara hurbildu daitezen, baina kasu honetan guri ere zaila egiten zaigu, bai, kolektibo edo eskezakit kolektibo deitza ere egokia den, bai, baina komunitate honengana jotzea azken finean herrietan ez dagoelako haiek jasotzeko harrerarik, talderik, herri batzuetan bai, baina askotan ez. Orduan guk ere ezin ditugu multzotzat, komunitatetzat hartu eta jun eta benga hau egingo dugu, bai, gerturatzeko, bai, etorri berriengana gerturatzea zaila egiten zaigu. Ez dago egituratuta, bai, ez dago ezer egituratuta. Egia da herri batzuetan, adibidez Hernanin, ez, ba badago Amer elkartea, bertan jatorri atzerritarreko herrikide asko biltzen dira. Euskaltegitik atera gera, jungera beraiengana, elkarlana sustatzen dugu, guk ez dugu, guk nahi ditugu ezagutu, eta gero gainera haiek gu ezagutu gaitzaten, bai, hemen ez goaz gu ere, azken finean da elkar ezagutza bat, elkarlan bat, eta hori aukera dagoen lekuetan egin egiten dugu, baina
oro har, bai, ez dago horretarako aukerarik eta orduan ba gure ikuspegitik ere zaila izaten da momentu jakin batzuetan, bai, ba gerturatze hori egitea. Eta gero gainera kontuan hartu behar dugu komunitate hau ere oso anitza dela eta azken finean, ez, bizitoki, kultura, ohitura askotako, bai, kidek osatzen dute etorri berrien, osa dezakete, ez, etorri berrien multzo hau, batzuk gehienak asko egoera zaurgarrian daude denak, ez, baina asko bai, baliabide ekonomikoak guztiz ezberdinak dira, euskara ikasteko uztargarritasun arazoa dituzte aipatu den leno. Eta orduan, euskaltegion funtzio honen aurrean, osea, guri iruditzen zaigu badaukagula harrera funtzioa, bai? Guk nahi dugu gure espazioa izatea espazio seguru eta eroso bat, bai? Edozein herritarrentzat, euskara eroso ikasi ahal izateko. Eta guri ez dagokigu soilik euskara irakastea, euskara irakastearekin batera, bai, beste 11 kontu ere transmititzen ditugu herri honetako kultura zer den, ez, komunitate honen parte izatea, osea, iruditzen zaigu, ez, ba gerala integraziorako, bai, gune potente bat. Azpimarratu nahi dut hemen asko etorri berri asko gerturatzen direla euskaltegietara, bai. Bueno, asko gerturatzen dira eta gerturatzen diren horiek, bai, oso argi dute Euskal Herrian daudela, bertako hizkuntza bai euskara dela eta oso ondo ulertzen dute bai hemen bizitzeak ba badakarrela berarekin, ez, bertako komunitatearen parte izateko bizi proiektu bat eraikitzeko ba euskara ikasteko autu hori edo egin behar dutela. Hemen adibidez euskaltegiotan baditugu Aixa taldeak, bai, Aixa talde hoietan gutxieneko, bueno, talde hoiek abiatzeko bai gutxieneko ikasleko puruak Espainiako estatutik kanpoko bai jatorria izan behar du. Metodologia Aixa taldeetan erabiltzen dugun metodologia berariaz bai ezaugarri horiek dituzten kideei ba bideratua dago. Egia da ikastaro hauek oso eta bueno, prezio aldetik ere zerbait aurreratu behar dute, baino gutxi. Kontua da ikastaro hauek laburrak direla, bai, eta orduan euskaltegiontzat ere erronka badela ikastaro hau egin eta herrikide horrek, bai, ikas prozesua jarraitzea. Asko etortzen dira, baina gero, bai, gure erronketako bada, bai, Aixa taldeetan parte hartzen duten horiek, ondoren ere euskaltegian ohiko taldeetan txertatzea. Guk ohiko taldeetan ikasle guztiak aintzat hartzen ditugu, bai, kontuan hartzen dugu ikasle bakoitzaren ezaugarria zein diren, beharrak zein diren, eta gure eskolen prestaketarako edo metodologian ere alegintzen gara, bai, ba, dagon aniztasun hori edo, bai, ba, partekatzen euskara ikastea oinarri izan da, bai, baina gainerako guztia kontuan hartuta. Eta gero hor ere, bagabiltza, bai, aurretorri berriei eskolak ematen. Leku batzuetan. Egia da guk helduekin lan egiten degula, bai, 16 urtetik gorakoekin. Eta hau aipatu nahi nuen hemen, ba, berez gure ardura ez delako. Eta gero eta leku gehiagotatik jotzen dute gugana aurretorri berriei, bai, errefortzu eskolak emateko. Eta, bueno, ba, mai gainean jarri nahi genuen, ba, esateko, ba, hori ere egiten degula, nahiz eta guri ez dagokigun, eta hezkuntzak erantzun beharko liokeela, bai, erronka horri. Eta erronkei buruz hitz egiten, ez, erronka ikusten ditugu, bueno, ba, guk ikusten dugu, ez, elkarlanerako hiru erpin ezinbestekoak direla, ez, batetik hor herritarrak kokatzen ditugu, eta herritarrak esatean, ez, herrietako eragileak, taldeak, elkarteak, norbanakoak, euskaltegiok ere, ba, iruditzen zaigu, bai, badaukagula funtzio estrategikoa, eta gero bestalde batetik ere instituzioak. Eta hori guztia kontuan hartu, eta iruditzen zaigu, bai, elkarlana ezinbestekoa dela, eta elkarguneak bilatu behar ditugula, bai, elkarri laguntzeko, eta azken fina normalizazio prozesua mesedegarria delako, ez, integraziorako, eta elkarbizitzarako, eta lanketa hori egiteko, bai, ba, hiru erpin hauek uztartuta, bai, lan egin behar degula
iruditzen zaigu. Eta noski aldeko neurriak hartu behar direla guztia erronka honi guztiari aurre egiteko, bai, eta aldeko neurriak eta noski inoiz ez baztertzaileak. Eta neurriei buruz ari naizenez, bai, bueno, ba, jakina ez, harrera protokoloa egotea beharrezkoa iruditzen zaigu, eta oinarri komunak dituen harrera protokolo bat agian egon beharko luke, bai, zer da harrera protokolo bat? Harrera protokolo bat iguruz ari geranean, ze zaugarri izan behar ditu, bai, zeri erantzun behar dio, erantzun integral bat, bere osotasunean, eta hor kokatu ere euskeraren, bai, auzia, edo, bueno, euskeraren, bai, hizkuntzaren gaia. Baina izan dadila, oinarri komunak dituen protokolo bat, zeina gero, tokian tokiko errealitatera egokitzeko modukoa izan daitekeen, bai, eta integraziorako eta elkarbizitzarako giltza. Eta horra aipatu dut, ez, harrera protokolo honek modu integralean edo erantzun beharko lioke, bai, etorri berri batek dituen behar horiei guztiei, eta ja, hizkuntzari dagokionez edo hizkuntzaren ikuspegitik, ez, Euskal Herriko errealitatearen berri eman beharko litzaioke, bai, harrera protokolo horretan, eta azken finean ez denon artean ekosistema bat edo eraiki behar dugula ikusarazi, bai, hizkuntza bat tresna badela komunitate bat sortzeko eta bai, norbere identitatea ere sendotzeko, horrekin ere hizkuntzarekin ondare kulturala ezagutzeko aukera izango duela, aberastu egingo egiten duela mundua, bai, nor izateko modu badela gure hizkuntza euskera Euskal Herrian, eta horretaz gain ere harreman sozialetarako eta lan mundurako ateak ere irekitzen dituela, eta bar, eta bar, eta bar. Baina inoiz ez zamatzat, bai, beti aukeratzat, bai, ikuspegi horretatik, eta noski horren ardura konpartitua izan behar dugu guztiok, bai, hori partaide, bai, hor partaide geran guztion ardura da, ba, hori guztia, bai, horrela transmititzea. Eta nola ez, ba, hizkuntza politika, bai, ausartak beharko ditugu behingoz, gizarte aldatu da, beharrak ere aldatu dira, eta iruditzen zaigu erronka honi aurre egiteko, bai, hizkuntza politika horiek planifikatu behar direla ondo eta ondo koordinatu, eta adibidez, ba, eremu sozioekonomikoari, ba, berariazko garrantzia edo eman behar zaiola, eta bereziki sektore prekarizatu batzuetan arreta jarri, ba, adibidez, zaintzaren sektorean, ostalaritzaren sektorean, nekazaritzaren sektorean, eta hor administrazioak lehenbailehen esku hartu behar duela, bai, bertako kideen lan baldintzak duintzeko eta erraztasunak emateko, bai, euskerara hurbildu daitezen. Horretaz gain, egitura egonkor edo iraunkorra hitz egiten degunean, bai, esan nahi dugu guk gure sektorearen ikuspuntutik, ba, Euskal Herri oso hartuko duen egitura egonkor bat behar degula, iraunkorra, bai, ikuspegi hori duena, nola ez dena aipatu duten bezala, sektorari ikusgarritasuna eta prestigioa eman behar zaiola, eta horretaz gain, ba, lan baldintzako betzeaz gain, bai, ba, beste balako baliabide batzuk eskaini behar zaizkigula, eta adibidez hor guk testigantza, atzoko testigantzetan aipatu zen, ez, ba, zein oztopo ikusten dituzten, ez, euskera ikasi ahal izateko, guk ere oztopoak baditugu haien beharretara egokitzeko, baldintza batzuk bete behar ditugu, bai, taldeak, ba, diruz lagunduak izan daitezen, bai, gutxieneko ikasleko puru bat bete behar dugu, bestela taldea ezin da biatu, esan nahi dut, gual egintzen gera ordutegi zabala, malgua, eskaintza ere anitza, eskaintzen, baino gero, bete behar ditugun baldintza horiek, ba, askotan ez digute aukerarik ematen, bai, herritarren nahiak asetzeko, eta adibidez,
hemen atzo ez zeren egun lankide batekin ez, ba, biatu du ikasturtea, ba, hasi berri bai batzuekin, azero mailakoekin, eta abiatu zuen, gaur hain bigarren astean edo hirugarrenean gabiltza, abiatu zuen 8 kiderekin, eta hiruk ja utzi egin dute. Eta gehiena dira jatorri atzerritarreko kideak, hiruk ja utzi dute hirugarren astean. Baina ez dute utzi ez daudelako gustora, ezin dutelako. Bai, lana, familia, beste 11 kontu eta gainera euskaltegira etortzen dira eta bagian ordutegiagatik dena delakoagatik daukaten zama hundiegia da eta jada ba 8tik 3 utzi dute eta orduan zaila izaten da bai ikas prozesua hasi eta amaitzea ba dagoen testuingurua kontuan hartuta eta hor sartuko naiz finantzazioan da doakotasunean eta bereziki doakotasunean behin baino gehiagotan aipatu delako argi dago euskara ikastea ez dela doakoa. Eta hemen azpimarratu nahi dut, guk Euskalgintzaren kontseiluan lanketa bat egin genuela, bai, doakotasunerazko bidean proposamena, 2017an aurkeztu genuen eta 18an Nafarroan, guk ulertzen dugu doakotasuna, ba, ikasleak dirurik aurreratu behar izan gabe, bai, eta ez ere egiaztatze sistemari lotuta. Ba, gainditzen badez ez dezu aurreratu beharko, eta hori bai, ba, bueno, nagian ba, gutxieneko bertaratze bat edo eskatuko zaizu, bai, ba zerbait eskatzearen, ez? Eta hori eskatu dugu eta daramagu urte asko hori aldarrikatzen, negoziazio aukeretan, bai, ba, mai gainean jartzen gaia, baino, ba, zoritxarrez, oraindik ez da doakoa, baina hala ere egia da, bueno, ba, EAeri begira urrats batzuk ematen ari direla, ba, ikasturte honetan, abat mailako diru laguntza lerro berria, bai, jarri dute martxan, ikasleak matrikularen zati bat aurreratu behar du, bai, egia da hori ere askorentzat oztopo dela, baina bueno, pizgarri ere izan da beste batzuentzat, bai, euskara ikasteko autu hori eman dezaten. Eta, bueno, ba, labur bilduz, bai, honek guztiak babes instituzionala behar du, eta ardura partekatua daukagu guztiok eta pues elkarlanean aritu beharko dugu, bai? Mila esker. Kaixo, Arrion. Bueno, nik uste dut euskaltegi dagokionez, bueno, argi gelditu dela ez da euskagun erronkak, etorkinei begira prezioarena, denborarena, bizkat metodologiak eta esan dugun orduko puruak, bizkat igual orain arteko euskera klasetatik eta aparteko beste zerbait pentsatu behar da, teknologia berriak, gau ez, esan gen, bueno, lehen atzo entzun genduna, gaur entzun deguna. Vale, nik faltan botatzen dut, bueno, euskaltegien agarbi dago, nik uste baitare ardatzekoak zeatela du ere gabe honetan, baina irutzen zait, badala baitare beste zea bat, eta da EPAko ikastetxeena. Eta niri, bueno, niri ulergaitza egiten zait, EPAn bueno, ba, klaseak eskaintzea, eta euskarari inolako tokirik ez egitea. Badakit herri batzuetan egiten zaiola, bueno, ba, baldintza batzuk normalean izaten dira herri handiak dian tokietan, ia hezkuntza formala edo esango genuke ematen dan tokietan, baina gurea bezalako herrietan, herri txikia da gurea, nerea gure bat egotuz, eta han ez dute egiten prozesu hori, ez dira hezkuntza formalerako klaserik, talderik ez da sortzen. Orduan, bueno, etzaie eskaintzen, ez da euskerarik ematen. Bueno, badakit hori zala zure zera, eh? Bai. Nola baita hemen, bueno, jarri nahi nun hori ere, ez da? Eze, aurra bai etorkinak asko joaten dira, ze formazio bat behar dute, eta ez da aprobetsatzen, bueno, ba, euskerari ere sarbidea emateko, ez da? Bai, erabat ados, badauka gainera lagun bat lan egiten duena, eta erabat ados, baina, bueno, nik hemen, ba, herri ekimeneko euskaltegi hon izenean hitz egin dut, baina egia da aintzat hartzeko kontua ere badela, bai. Opa, nik espero kezka, bueno, bat, kariño guztiarekin, baina atzo ere aipatu zen, nik uste dut azterketak zein markotatik egiten ditugun gehiago zaindu behar dugula. Esan egot ez, ulertzen diazu, ez? Bai, noski, ulertzen dizut, baina
denbora eta eskuartean neukana bueno, kontuan hartuta genuena ba sentitzen dut. Baina esan nahi dut hori oroar izurrutea da, ez da ekaren arazoa da gauzat, orokortu dena, eta dana begiratzen dugu Espainia eta Frantziaren betaurrekoekin, eta ez da posible. Areago, ez, bueno, listo. Bueno, gero esan nahi dut, aipatu duzu, ez da, ikasleek zailtasun dauzkaten, gero eta handiagoak gainera, euskaltegitik egiten da euskal erabili alizateko, nonbait. Gero eta eremu gutxiago dauzkagu euskara erabilia izateko naturaltasunez, ez da? Eta hor, nik uste dut, aipatu behar dela erakundeen ardura. Eremu fiziko desagertzen ari direlarik EITB duin batez eukitzea. Plataformetan euskara egitzea dutea. Mugikorretan euskarazko edukiak utxan urrengo izatea, hori onartezina da. Eta hori erakundeen lana da neurri handi batean. Eta ez dute egiten, areago, ETV baten kasua adibidez, paradigmatikoa da, iraingarria da, eskaintzen diguten programazioa eta barrez. Eta nik uste hori eragile guztietatik salatu behar dugula. Ze, kontraprogramatzen ari zaizkigu. Osa, ez da ez da guela kolaboraziorik, ez beste gauza badago. Bai, bai, eta aukera dugun foroetan guk ere hori aipatzen dugu, eh? Gero esan barra dut, alegintzen gera lagu ere, ez dut esan ikasleekin kalera ateratzen gera, bai, eta baditugu ere hor mintza praktika egitasmoak, eta bestelako kontuak, oza, ez gera euskaltegi barruan gelditzen, gu ere ateratzen gera, eta alegintzen gera haiei, bai, ba, aukera horiek, haien kabuz topatuko ez dituzten aukera horiek eskaintzen eta bide hori errazten. Baina hori egiturazkoa da, hori ez badago konpontzen ez dagoa duzera eginik, baina ez euskaltegietan eta ez ikastoletan. Osa, hola da, ez? Eta gero ezken reflexioa zen, txat, hitz egiten dugu beti administrazio ez eta aliatu bezala, eta nik sentitzu dugu, baina nator bat. Osa, hizkuntz politika eman komo bat eukiko dugu, independentea garenean artean ez. Eta orduan, ean gaur egun daukagu, alderdi, bueno, nik euskaltzalea ez zaitir bitzen denik, bat, koalizioan alderdi euskarafogo batekin. Oraintxe, zailburu berriak ere, kastellano parlante kompletua jarri dituena, ez da? Kriston, errespetu erakustaldea eginez, euskaldunei, ez? Hori, ean, Nafarroa bazoaz, daukagu, bi hiru zelken duta, euskara bideak enduta, eta beste iparroa zelken duta, gobernu euskarafogo amurratu bat disimulatzen ez duena. Eta iparraldean egoera are okerragoa da. Zer, nik uste beste termino batzutan itzinten hasi behar dugula, eta realitatea oso bestelakoa delako, ez? Eta horban, askotan zein gauda erakundeak nuiz, erakundeak ez datoz. Ez diatorri garo urtetan eta ez diatorriko. Eta usteot, interpelatu beharrekoak igual alderdi batzu diela. Batzuk aliatu izan daitezkenak erabatera, eta beste batzuei urtak eragutxita. Bestela bagoaz, iruditzen zait. Ezkerrik asko. Ez dakitzen, ez dizut niretik nerantzungo esan nahi dut. Guk errealitatea ondo ezagutzen dugu aeka, ez? Euskal Herri osoan lan egiten dugu, badakigu oso zaila da. Niru eremu administratiboetan egoera guztiz bestelakoa da. Egia da, bueno, ba, idealenean jarrita ez zergatik ez, bagoazten amestera, gero bide horretan, ba, bueno, ba, ikusiko dugu ez, nola jokatu behar degun, eta baino idealena hori litzateke, eta horretan, adibidez Euskalgintzaren kontseiluan egin dugu helduen euskalduntze eta alfabetatze lantaldean, ez, proposamen bat, beharra sustatzeko eta gure sektorearen ikuspuntutik eta horra aipatu dugu beharrezkoa litzatekeela helduen euskalduntze eta alfabetatzea agentzia bat ba, Europako markoan kokatua eta hor egon beharko luketela, ez? Ba, Jaurlaritzak, Josus, Euskarabideak, PEK eta ari gera jo dugu haiengana, ari gera proposamen hori sozializatzen eta bueno, ba aldegun neurrian jarraituko dugu, bai, hartu eman horretan, ba zerbait lortu arte behintzat. Bai, ur gehiago bota gabe bota, oraingo ez da bai dari, uste dut, Ipar Euskal Herritik zo eginez, hor instituzioekeko elkarlanaz ari gara, momentu honetan, nik txipitasunetik aipatuko dut bakarrik, gure bizipenetik, eta ustez instituzioak gure aliatuak izan behar dira, eta edo aliatuak izan daitezen bilatu behar dugu, baina enek ezka iturria da inbeste instituzioak zer egiten duten, baizik eta herri mugimenduak zer egiten duen. Eta hor
atera behar dugu dikotomia faltxo horterik, eta guk argiaz herri behar dugu indar herri mugimenduetan. Herri mugimenduek aurrera egiten badute eta nahiko indar erakusten bali badakarrikan, instituzioak ez dute beste autorik izanen jarraitza baino. Guxa askatik ikusi dugu behin eta berriz, azterketen gaia dela edo bestelako gaietan, instituzioak mugitu dira karrikak bete ditugunean eta gai izan garenean euskal gintzatik, ba, saretzelan hori egiten, eta nik uste dut ondoko urteetako erronka hor dugula. Nola herri mugimendua berpizten dugun, eta nola kokatzen garen erronka berrien aurrean. Eta gu ongi kokatzen bali magara, instituzioak ez dute beste uturik izanen, ba, herriak hartu duen erabide horretan kokatzea baino. Ni pixka bat zehaskakoak izaten duen bidetik, eta jardunaldi hauetan pixka falta mota etena da, asko egia kanpora begira, baino oso gutxi barrura begira, ez? Eta eskerrak eman edizkiot Leireri egin du nausnarketa sakon horregatik, ez? Ustet alduntze hitz hori oso zeharka pasadana oso garrantzitsua dela momentu honetan. Dela, euskaldun jendean alduntzea munduan kokatzeko. Ze nire iripena da lausotzen egiala. Mundu global honetan konpleju asko hartzen egiala. Bagain euskan, hemen entzun die batzuk, herri txibat gehala, nik ez dut uste herri txibat geanik, kontrakoa, oso herri zabala geha, baino beldurra daukeu. Badaukagulako ja, esperientzia bat janite gaituztenana. Eta ustet alduntzean, bai gazten alduntzean, bai umeen alduntzean, jarri behar dela indar handia. Era bat ados, pasaden 23. korrikan adibidez, gure hausnarketa izan zen arro herri leloa bereziki horretara dator, bai, arrotasun hori, lotxari gabe ez, beti hizkuntza gutxitu adenez gurea herri zapaldu honetan ez badirudi bai txikitasun hortatik edo aritu behar degula eta ba, bueno, bada garaia ere arrotasunez bai, adirazteko. Bai, bai, noski, noski. Bai. Dituzke ere bai ez. Bagea, bagaude munduan, badaukagu izakera bat, eta hortik asko daukagu aberasteko eta eskaintzeko. Aizeri, eskerrik asko.